kantu bat gara. Agian egun batez jegiko dira hasten ziren Matalazen azken hitzak. Gure izaitearen destino krudelan eraman gintuzten agian Zugarramurditik, baga, biga, iga, laga, boga, sega, agian Zarauztik, iki milikiliklik. Urepeleko hartzainari nonagoka ari ginela errezizkiguten titipuntak, eta ipurtzuloak burdinez lertu zizkiguten, ez dira betiko garaionenak oiukatzen genuela. Herriko bat eraman zutenean berekin zeuden ondarrutarrak boga-boga kantatzen hasi omen ziren. Altzateko jauna begira genuela, hor zela nunbait bere lurrera itzultzeko zai, Orbaizetako armaolaren horma zaharrek dardar egin zuten iratiko basoan, eta uroilarra kantatu zigun, zaindu maite duzun hori, zaindu maite duzun hori. Bere terretxeoetik atera zuten argi urdinez borda batetik bertzera zebiltzanak. Gau amaigabe bat baino latzago eta 100 urteak baino gehiago ezagutu ditugu. Gernikako arbola da bombardeatua, euskaldunen artean guztiz maitatua, eta Gernikako hondakinen artetik eraman zuten lauaxeta. Goiz ederrontan erail behar nabe, idatziko zuen ziegan, fusilatua izatera atera aurretik, azken oiua dana emon bihar jako maitedan askatasunari. Eta itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora garamatzatela, ez dakin nora, gure seme alabak itxasedertzean eduki ditugu aingira eta itxastrikuen eskumendean. Agur Siberua, adios gaixo etxen dena, zaplasteko zirti zarta aurpegi masaietan bota zuten lurrera, ama! Oroitzen zaitudanean sukaldean egoten zara eta guri begira bi Doberman beltz bilatzen eta suntxitzen. Aitarik ez dut, ama hilzelarik, eta edozein herriko jaixetan gaupasa egin genuen bitartean hil zuten beste bat, lehengo batean, kalearen erdian, Hotel Monbar, Campanadas a la muerte, campanadas a mort, emaidazu eskua eta gertatu zeneko lekura eramango zaitut. Baina ez zaidazu galdetu gauza ilun guztien arrazoi gordea, denbora aldakorrak atxedenik angabe daraman bidea. Goizeko ordubietan esnatutzen gera, erropaz eta maitasunez beteriko zakuarekin joateko urrutira, gure maitea isil-isili dago ziega barrenian. Lilurarik ez, zazpizenideko famili batean, arrotza zen gure aita. Orain 6 gara, un horrible sueño, hoi ama Euskal Herri gozua, mi cuarto en llamas, Hernani, 1982. Zai dago ama, zai aita, 1000 aldiz abestu dugu, begiak lanbrotuta eta alare maite ditut maite gure bazterrak. Maite mintzen jarraitu genuen edozein herriko jaixetan, bai, zindagizut, izan zarela ene bizitzako honena. Txantxibiri jo dugu mendira, 11 manifestaziotan, Elorrixoko kalian, eta azken arnasa eman dugu itxasoari begira. Itxasoan urak handi dire zatiturik gauden ontzat. Euskara da gure territorio libre bakarra, telesforok esan zigun zutitu eta euskaraz mintzatuko naiz, nere hiltzailearen aurrean. Morts pour la patrie, euskaraz baino ez dakiten oiei, morts pour la patrie. Gure abuelek etzekiten euskaraz, baina bazegiten lauaxeta hil zuten esku berdinek hil zutela Federico García Lorca. Eta guk, vuestras nietas y nietos de Extremadura, gallegos, castellanos, maquetos, manchurrianos de Andalucía entera como Marinaleda, gu los chachos de vuestros genes, Euskal Herrian euskaraz nahi dugu hitz eta jolas. Bahía de Pasaia da gure playa Girón, compañeros poetas, eta Bobby Sands eta irri egingo duten Irlanda emakumeen aurrak gure mendekua ere badira, eta berriz min hau, zeren eta batek gozez diraueno ez gara gu asetuko, baten loturi deino ez gara libre izango. Horregatik zutituta euskaraz mintzatuko naiz nere hiltzailearen aurrean, eta iala ramala dantzatzen dugunean, hotza maigabe bat baino latzago datorkigu odolaren usaina, violentziaren erresumena. Ez dugu nahi olako zibilizaziorik. Onar genezakeen gure egoera txoria kaiola bezala, baina egoak ebaki bagenizkio, etzen gehiago txoria izango. Beraz, arrano bihurtu ginenean, kaiola hautsi talde gingo genuen beldurrez, libro ginela sinestarazi nahi ziguten, baina luzegabe ohartu ginen,
hanka arkaitz bati lotu zigutela katemotz eta astun batez. Gu hemen bidean galduak ibiltzeari utzi gabe esan zuen txirritak, La Rosa baino ederragoko gure 7 probintziak, 4 Espainian preso daudenak 3 handitu Frantziak, gure ametsak, esperantza, egia, askatasuna, bakea, justizia, zenbakera, 4, 1, 2, 5, 7, zer egingo dugu alkarjo, alkarril, ez, hori ez. Begiratu maitea hortzimugak zutan gure begien zerutan, begiratu atzera amildegi ertzak, biziak, hilak, ametsak, orain mendeetako kanta erditu da, gure ordua heldu da, eta ez galdetu inoiz zer galdu genuen gure ametsaren bidean, malkoaiei esker, orain itsasoa gara, agian ekibokatu ginen hasieran bertan mundu hontara euskaldun sortzean, baina ez du ni sekula ene sorterria hautatu eta gaur hemen gaude 6 urte eta erdiren ondoren, 5 menderen ondoren, milaka urte eta gero hemen gaude, badakizue, denbora da poligrafo bakarra, eta hau da froga hemen gaude, eta manutxa zioen Próxima Estación Esperanza pasadu gure trenak, gure ametsen eraizten urtuaren aurrean, hemen gaude eta postutzen naiz, kantatzen duen herri bat ez baita inoiz hilko, baina are gehiago, kantu bihurtu den herria gara, kantu bat gara, mendien arteti datorrena, joaldun itxasoko olatu bakoitzean ontzi, etxe utxetako hormetan, martxoak 3, martxoa 8, martxoa 5, entzuten duzue, melodia bat da, aire bat, arnaz bat, burni artetik diez eta jostari, sentimentu bat, ahoza aho, ura harri artean bezala iritsi gara, belaunaldiz belaunaldi, herri bihurtu den kantu bat gara, inoiz eta inork isildu ez duena, agian egun batez, egiko ginela esan zenigun matalaz, eta gaur, mende askoren ondoren, hemen gaude munduari esanaz, beste mundu bat posible dela. Baita isildu nahi izan gaituzten entzat ere, denok gara mundu, eta horregatik diogu hemen gaudela, eskubal luzatuz, irrifar bat zabalduz, 4 haizetara, irri eginez 4 haizetara, negua joan data, gora herria.